Behin gaurko dantzarixak ezagututa, beste barik txapelketakin hasiko ga. Txapelketa honi hasiera emateko, mesedez, igo dadila oltza gainera, lehenengo bikotea, eurak dia Laura Bastida eta Ekain Uzkudun Azpeitiatik txalo bero bat.
Esan beharra dago, bikote honek 9 urte daramatzala batera dantza egiten, Azpeitiatik etorritakoak dira biak, eta 4 urterekin eta 6 urterekin hasi ziren dantzan.